Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Sabina deitzen naiz, 24 urte ditut eta aiziritzeko naiz. Eta ni Martia, 27 urte eta arberatzeko naiz. Zaukera ditugu Zangotzan kirol eta kultura arloan? Kiroletan, saskibaloia, futbola, Eskubaloia, patinajea dago. igeriketan, arte martzialak daude. Taekwondo, judo. Bai, hori. Eskalada ere dago. Eta orain modan jarri da crossfita. Crossfita jarri da modan eta beste. Taldeak sortzen dira, baina... Ikusten dugunez, kirolan, baditugu aukera honez, kulturan, zer aurkituko denuke? Dantza taldea dago, Rokamador dantza taldea. Nola izan aurkatu? Rokamador dantza taldea. Txikitatik egon gara dantzatzen orain ja ez, baina txikitatik nera bezaroa eta hor gelditu ginen. Musika taldere bat? Bai, musikan badago, txaranga, bitxaranga daude. Gero musika eskolatik ateratzen den jendea gehienak banda municipalera joaten dira. Gainera tradizio handia dago musika eskolan sartzeko eta uste dut Zangotzako ia jende guztia sartu dela noizbait musika eskolan. Zangotza musikanez betea duzue. Hori da. Harremanei, ez, kulpa. Jo, estoy dejando. Berriz ere gaie zaratuko dugu, orain aisialdiaren inguruan galdetuko dizuet pixkat. Herriko gazteak, orokorrean, nola ematen duzu denbora librea? Urteko zein hilabete den arabera, adibidez udan, ez gaude asko Zangotzan. Bai hurbiltzen garela. Bai, urtegira, tabernetan ere, eta hori, astean zehar hori. Gero asteburutan bai batzuk kanpora joaten garela, edo hondartzara edo zen lekutara. Eta urtean zehar... Baina egiten duen beroarekin ezin gara kaletik egon, kaletik ibili. Eta urtean zehar, gure aisialdia lagunekin elkartzea. Batzutan bai jaten, nire kuadriak jaten gara noizbait padelera jolastera, sortu dute aurten padeleko pista bat, eta batzutan ondo pasatzera jaten gara, edo mendira edo padelera jatea. Baina orokorrean gazte gehienek sartzen dira haien bajeretan edo lokalak, deitu nahi duzun bezala. Aipatu duzu eskolaz kanpoko jarduera unitz daudela, batez ere kirol mailan, ez? Bai. Ze kirolak daude, ze kirol egiteko aukera dago hemen? Orduan, badira kirola elkarte hainitzen ikusen, denak zentratuak dira Dona Paulen, bazterran bezalak kapitala pixkat baita. Orduan, deia baduzue pilota, pilotak maiten aldituen desberdintasunekin, pala, eskuska, xare, joku garbi eta bar. Gero baduzu eskubaloina, zango baloina,
saskibaloina, judoa eta tenisa eta oino anzten ditut batzu. Beraz, bada aukera hainitz. Nonbaiten irakurri du Donapaleun edo Donapaleuk errukbilari handiak ere eman dituela, ez? Errukbila antzi dut eta alta badu leku zentrala. Handiak ez dakit, baina badira errukbilari hainitz eta kasik hori da lehen hautatzen den kirola gazte zirelarik, sustut mutiko izanez. Badu zonbait urte orain neska talde bat badela, badira bi, beraz gazteak eta 18 urte baino gehiago dituztenak. Baina hori berria den gauza bat da. Orduan, pilotan eta hola ere, neskak ere bai haitzen dire, edo? Bai, orduan. Hori ere berdin da, pilotan desberdintasun hainitz badela, eta direz eskuskan ez eta neskarik, joko berdian ez eta neskarik ere, xarean ez dut uste badela neskarik, azkenean badute pala bakarrik eta trinketean. Beraz, bada aukera gutxi pilotan, baina badira neskak. Gero baduzue bertan polikiroldegirik, hau da edo piztinak badituzue, gimnasioak? Bai, orduan badugu piztina bat, piztina udan bakarrik irekia da, ez baita barnean den piztina bat. Eta gero badugu gela bat, badira bi, bat Aizitzen eta bat Donapaulen, eta hor egiten aldira barnean egiten den kirola guztiak, esku baloina eta saski baloina bezala. Eta gero badugu kirol gela bat, nun jendea joaitzen alden bere aldetik, nahi badu kirola egin indartuz eta ara. Kulturarloan ze mugimendu bada herrien? Bada mugimendu, Martak ejan bezala, astean zehar badira trebaketak, beraz usu eskolatik kanpo dira, eta gero asteburutan badira partidak, beraz izanaren pilotako partidak edo matxak edo zein talde kiroletan. Musika erran duzu baietz, musika eskola badela eta herri musikaria dela, hau ez? Bai, usu tendentzia bat da, aitamek hainitz maiten dituzte musika eskolan, eta hor ere badaukera edozoin instrumento ikasteko. Nik trikititsa jotzen dut, adibidez, soinutika eta panderoa, eta ara. Hori ohitura bat da, eta gazteek beden 18 urte arte segitzen dute musika ikasten. Gero badago herrian fanfarrerik edo txarangarik edo zerbait? Bai, badira txarangak, eta horiek entzuten dira, herriko pesta guztietan itzultzen dira. Eta gero guk baginoen trikien arteko txaranga tipi bat, daitzen zena trikamik, trikamik, ara. Eta bai, bada parada txaranga batean sartzeko, eta hori bai, pasatzen dugu. Hortaz aparte, bada herrien musika talderik, erran nahi du rock talderik edo? Bada, dantzaldiak egiten dituenak, hor geldituko dela, baina gero kantatzen dute 3 hizkuntzatan, inglesez, frantsesez, euskaraz, nahasten dituzte, baina badira bai. Bertzetik, aipatzen nahi zara dantza taldea baduzuela, konta iguzu pixket gehiago dantza taldearen inguruen? Orduan, dantza taldeak badira 3 beraz, ni Burgaintziko dantza taldean naiz, hasten da 6 urtetatik zahar izan arte, eta beraz gure taldean 100 dira, beraz jakinez 70 edo 80 aur badirela barnean. Eta beraz baditugu trebaketak edo hastean zer edo larun bat goizetan. Eta gero gehienetan udan proposatzen ditugu ikusgarriak iparralde osoan, baina ere batzutan Frantzian edo hegoaldean ere gertatzen zauku ikusgarriko kaitea. Eta gero, adibidez, guk aurten 45 urteak ospatzen ditugu,
Eta hor ere ikusgarri potolo bat proposatuko dugu urte bukaeran. Euskal dantzak dire, ez? Bai, euskal dantzak. Eta jendeai gustatzen zaizkio. Bai, hemen justuki euskalduna izan ala ez, ejan nahi dut euskara jakin ala ez, jendeak hainitz maite du dantza eta kantua. Beraz, ulertu ala ez, jendeak jenen da ikustera. Zaukera ditugu Zangotzan kirol eta kultura arloan? Kiroletan, saskibaloia, futbola, Eskubaloia, patinajea dago. igeriketa, arte martzialak daude. Taekwondo, judo. Bai, hori. Eskalada ere dago. Eta orain modan jarri da crossfita. Crossfita jarri da modan eta beste. Taldeak sortzen dira, baina... Ikusten dugunez, kirolan, baditugu aukera honiz, kulturan, zer aurkituko denuke? Dantza taldea dago, Rokamador dantza taldea. Nola izan aurkatu? Rokamador dantza taldea. Txikitatik egon gara dantzatzen orain ja ez, baina txikitatik nera bezaroa eta hor gelditu ginen. Musika taldere bat? Bai, musikan badago, txaranga, bitxaranga daude. Gero musika eskolatik ateratzen den jendea gehienak banda municipalera joaten dira. Gainera tradizio handia dago musika eskolan sartzeko eta uste dut Zangotzako ia jende guztia sartu dela noizbait musika eskolan. Herriko gazteak, orokorrean, nola ematen duzu denbora librea? Urteko zein hilabete den arabera, adibidez udan, ez gaude asko Zangotzan, baira bai hurbiltzen garela. Baira urtegira, tabernetan ere, eta hori, astean zehar hori. Gero asteburutan batzuk kanpora joaten garela, edo hondartzara edo zen lekutara. Baina egiten duen beroarekin ezin gara kaletik egon, kaletik ibili. Eta urtean zehar, gure aisialdia lagunekin elkartzea. Batzutan nire kuadriak jaten gara noizbait padelera jolastera, sortu dute aurten padeleko pista bat, eta batzutan ondo pasatzera jaten gara, edo mendira edo padelera jatera. Baina orokorrean gazte gehienek sartzen dira haien bajeretan edo lokalak, deitu nahi duzun bezala. Eta beste egun batean, zeitu da izaten duzuen? Nora izaten da hemen pixkat parranda? Parranda tabernak bakarrik bi daude. Eta hor ibiltzen gara, batzuk batean eta beste batzuk bestean edo... Gehiago daude, taberna gehiago daude, baina gazteok bereziki bi horietara hurbiltzen gara. Horregatik txosna ateratzen denean, zerbait berezia dagoenean, mundu guztia ara joaten da eta politxagoa da, parranda. Herriko gazteek orokorrean nola ematen duzue denbora librea? Ordan, ejan bezala, aintzin ejan bezala, Amikuzen edo Dona Paulen, berez, kapitalan. Bada horako eskaintza, kirol eskaintza handia. Beraz, ustez urtean zehar, edo kirolen gaiatu zira edo ez, baina kirolak leku haunitz hartzen du. Baituzu adibidez trebak eta gero matxa partida, asteburuan. Noiz behinka urjun edo ez urjun, baina egun bat hartzen dautzu azkenean. Beraz, kirolak ejan ezake leku handi bat hartzen duela. Gero baduzu musikaren eskaintza, astean behin errepika bat ukanen duzu, dantzarena ere astean behin. Bada hori. Antolatua den zerbaitetan, gero komite batean edo beste elkarte batean engaiatua zirenean ere itzorduak egiten dira, bilkurak usu garagardo batekin hartzen dira, bada horako historio. Eta udantzeak, denbora pasa edo opojak edo bakantzak, ustez edo bada gaztaroan edo engaiatua zira pizinan, bada horako igerik eta lehiaketa batzuetan, egunero badituzu trebaketak, lehiaketak asteburuetan. Horrek lekuan hartzen dautzu, baina bada ere errekara joaitea, mendira joaitea, ibilaldi batzu ere egiteko aukera bada.
Elkartzeko ze ohitura dituzue bertzenaz, ostatuetan eta hola kirolaz aparte eta... Bada ostatuetan ibiltzearena, trago bat hartzearena, mene ustez hori heltzen da ere pixkat behanto edo, baina bada aurtzaro guztia hor bost urte, 15 urte arte hori, eta badira batzutan atxaskariak hartzea hemen, adibidez, erreka baztegian edo bata bestearen etxean egoitea, bada holako ohidura. Besta egiteko ohitura baduzue? Udako, noiz hasten da ez dakit, maiatzetik urgira bada asteburu guztietako aukera, hori segur. 24 egi egan bezala nik usten, beraz 24 egiko pesta. Eta gero gehitzen dituzu iparralde mailan, gero hegoaldera ere joaiteko aukera badela. Beraz bai, egiko pestak badira aukerak bai. Bertzenaz, bestik ez denian, eta hemen asteburutan ere... Bai, adibidez, asteantzeak, ostegunak famatuak dira hemen, famatuak. Badira ikasleak badira eta ostegunetan badoazte pesta egitera ostegunetan, ostiraletan jendea biltzen da ere ostatuetan, jatetxeetan, hilakoizetan ere. Bada bizeanitz ejan bezala eta ostatuek badute beren leku zentral bat. Ligatzeko eta hola, hemen elkartzen zate edo gaten zate bertze herrietara ere, bai? Bai, egiko pestetan anitz egiten da, ikran ezake, eta gero itzordu bat emaiteko edo ligatzeko beste urkunago joiteko edo. Bai, bata bestean etxeat, ostatuak badira, ez baduzu ikusian nahi izan, bazoaz beste leku batera eta ara. Bidaiatzeko ohituraik baduzue, hola lagun artean ta? Uste dut egiten den zerbait dela, bai, badira aukerak, hor bada Amerika Latinaren moda edo atraktibitatea, gero eta gehiago badoazte ere autoa behiz moldaturik, ohe bat gibelean eta adian dira, bada ere ibiltzera joaitea, mendira aste bat, sakoa bizkajean eta uste dut lagun arteko bidaia beti izan dela eta agian beti izanen dela ere. Nola sortzen dire harremanak herritaren artean? Gehien bat harremanak sortzen dira bakoitza beren eskoletan edo ikastolan sortzen diren kuadriletatik. Eta gero juergan ere aritzen garenean herriko gazte guztiekin hitz egiten dugu eta hor harremanak sortzen joaten dira. Gero ere, kirolak egiten dugunok edo eskola musikara joaten garenok ere han egiten ditugu lagunak eta ere gure printzipioz mugituta ere mugitzen gara. Adibidez, Zangotzako gazte mugimendua garenok kuadrilla ezberdineko gazteak gara eta elkartu gara printzipioz edo gure balorez mugituta. Eta Leirek esan duen bezala, ikasketetaz aparte, ere eskolaz kanpoko ekintzetan ere harreman asko sortzen dira, kirolaz aparte musika eskolan edo dantza taldean, Zangotzan dugun dantza taldean. Hemen ikusten dugu inguruan herri ugari daudela, geografikoki bertze ze lekutako gazteekin ere izaten duzu harremana? Ikastolan adibidez, DBH egiteko Irunberriko gazteak etortzen ziren, han ez dago euskara egiteko aukerarik DBH-en. Eta, haiekin erabezaroan egin genuen nahiko harremana eta oraindik batzuk jarraitzen dute, beste batzuk ez, baina gehienak bai. Eta, Ibarrekoekin ere izaten dugu harremana, han ere badago euskararekiko konpromiso falta berdina, eta elkartzean fiskat gure artean apoiatzen gara eta... Eta gero bi herri hauetaz aparte, gero ledearekin, hemen ondoan dugula, jende asko doa horko futbol taldera, eta azkenean ere esan dugun bezala harremanak sortu dira eta gero juergan ona etortzen dira eta hori. Horren gaiez pixkat aldatzen, sare sozialen gaira pasako gara.
zer egin du zuen bizitzetan, sare sozialek? Ba, herri honetan ez dut uste eragin handirik duela. Azkenean hemen guztiak ezagutzen gara, eta ez dugu sare sozialen beharrik. Baina egia da gero jendea hemendik kanpo doala, eta harremanetan jarraitzeko ezinbestekoa da sare sozialetan ibiltzea. Eta agian, adibidez Instagramen ikusten duzu norbait ez dangotzakoa dela, eta agian ez duzu ezagutzen, baina jarraitzen duzu edo gusten jarraitzen duzu, eta listo, agian herriak duen influentzia sare sozialekiko influentzia handia da. Adibidez ez duzu jarraitzen utziko zangotzakoa ez den norbaiti, baina zangotzakoa bada. Hori da, azkenean sare sozialak herriarekiko ez du influentzia asko, baina herriak sare sozialekiko bai. Hori da. Eta erango zenukete mugikorrek zuzenean egote horreri lekuak kendu dela pixka bat? Bai, komentatu dugu askotan, oraingo belaunaldiak askotan irteten direla kalera, eta guk egiten ditugun gauzak egin beharrean, mugikorrekin dabiltza kuadrilla osoa. Bai, baina leku guztietan ez da bakarrik zangotzan gertatzen, baina leku guztietan. Hori da. Eta badugu ezagunen bat, sare sozialetan ezagun egin dena hemen inguruan, zangotzan edo? Guk uste ez. Sare sozialetan ez, baina musikarloan edo kirolarloan bai. Edo kirolarloan bai, baina sare sozialetan ez dut uste. Adibidez nire kuadrian dago neska bat, kirolarloan oso ezaguna dela, ari delako atletismoan eta nahiko ona da, eta hori, baina... Horren bitartez jarraitzaileak irabazten ditu? Nola? Horren bitartez jarraitzaileak... Bai, noski. Beno, eta zer jagatzen duzue, sare sozialen erabilpenari dagoenez etorkizunerako? Ikusten ari da beste lan mota bat sortu dela sare sozialekin, eta agian hemen herrian ez dugu ikusten, baina bai ezagutzen ditugula jende famatuak sare sozialetetik famatuak bihurtu direla, eta hori beste lan bat bezala ikusten dut orain. Baina egia da herri honetan ez dagoela hainbeste eraginik sare sozialekin. Ez dago influentziarik. Hori. Nola sortzen dira harremanak herriko gazteen artean? Beraz, aipatu bezala, erretxago da harremanen sortza taldean sartuz, izan dadin kirola talde batean libertimendu edo gaztetxe taldean eta musika taldean adibidez. Egia errant zaila da talde horietan integratua ez den gazte batentzat bestean ezagutza egitea. Justa amiko zen. Hortaz, ikastetxetan ere badu garrantzia, ez, harreman horrek? Bai, eskolan deia harremanak badu garrantzia, bestenaz hori primordiala da, baina eskolatik kanpo jakinez hemen erri zabalak direla eta gu urrun bizi girela gure artean, ez baduzu fitxik egiten ondoan, zuzu aukerarik zure lagunen ikusteko eskolatik kanpo beraz, zaila izaiten alda. Gero, inguruko herrietako jendea ere torko da Donapaule ikastera eta hor ere ingo dire... Bai, hori da. Hemen Donapaule da zentrala, inguruko herrietan ez da ez eskolarik, ez komertxo handirik, badira ostatuak, baina bat edo bi ez gehiago. Harremanen garrantzia lanean, zu oiniken ez zara lanean hasi, baina... Lanean bai badu garrantzia. Uste dut, Martiak ezan duen bezala, amikuze, humanoa den eskualde bat dela eta uste dut denek nahiago dutela untsa harreman honak ukaitea lankideekin bakarrik lanean aizaitea baino. Gazteak zaten heinean garrantzia dute harremanek bestetan ere bai, ez? Bai. Hemen jendeak maite du jendearekin izaitea, hori da, en fait. Eta beraz, naiz eta batzutan zaila izan denekin konpontzea, hori ez da posible, baina entxeatzen gira ala ere
eta lagun talde edo elkarte taldeen artean harremana sortzea beti. Harremanen garrantzia sare sozialetan? Sare sozialetan bai badu, egiazko bizian bezala, sare sozialak erabiltzen ditugu komunikatzeko, elgarren artean antolatzeko ere, beraz bai badute garrantzia. Baina nik ikusponutik atsemaiten dut ez duela sobera leku hartzen. Nik atsemaiten dut sare soziala dela gehiago tresna bat elgarren artean elkartzeko gehiago. Bertzetik, txikitatik zaten lagunek edo, desberdintzen da hemen igual euskaldunak zatenak eta euskaliztunek ez direnak? Nahi ginuke ezetz erran, baina ne ustez bai, desberdintzen gira deia hizkuntzarekiko. Eta guk entzatzen dugu gure artean beti euskara izaitea gure hizkuntza, lehen hizkuntza, eta beraz beste lagunak heldu direlarik gurekin, ezakitari bez trago bat edatera, guretzat zaila da lehatzea frantsesera, besteak ez baitute ulertzen. Baina bestaletik badira beste lagun batzu interesatuak direnak eta beraz ulertzen dutenak gure lekua nola den eta horrek hasiko dira pixkat ikasten edo beden ulertzen eta entzatuko dira integratzen elgarrizketari hola. Geografikoki zer emuko gazteekin duzue harreman gehien? Ni Etxebaren izanik badut harremana iparraldeko gazte hainitzekin. Gero Amikuzen badugu harreman hainitz, Tipidanik lagunak baitira hemengoekin. Eta gero eskolan, estudioetan ezagutu gazteekin ere badugu harremana, beraz nik frantziako batzuekin ere badut harremana. Sare sozialek eragina handia dute? Bai, ene ustez bai. Ikusten da ere gero eta goizago sortzen direla konduak, izan Facebookez, Snapchaten eta Instagramen. Bai, ene ustez gazten munduan bada bigarren bizi bat sare sozialetik egiten dena bai. Herrikoen artean egoteko ere erabiltzen dituzue? Bai, uste dut elgar antolatzeko eta fite joaiteko edo gauzak fite erabakitzeko denak sare sozialetik egiten dira, guk gaztetxean badugu kondu bat, komiteak ere badute bestera, dantzakoak ere, bada olako ohidura bat. Herritik kanpo daudenekin ere? Bai, azkenean talde bat den ber, usu egiten da talde bat sare sozialetan. Uste duzu mugikorrek kendu diotela tokia elkar egoteari? Aipatzen ginen Sabinarekin hastean eta ez bada ez da harremana sakontzen sare sozialetarik. Hitzorduak emaiten dira eta jaiten da ze plan asteburuan, baina ez da olako bizi bat gure adinean behintzat egiten dena paraleloan. Baduzu ohitura YouTubeen filmak ikusteko edo musika haitzeko edo? Bakotsak bere YouTubeak, baina bai badira plataformak jesten dutenak isialdiko zerbait edo divertitzeko manerak ikusteko bai. Herrian bada hola YouTuber ezagunik edo? Ez oraindik, orain sortu behar da. Ze etorkizun iragartzen diezu Olako tresnei? Sare sozialei? Uste dut, hor ikusten da deia gero eta gazteak badutela eta da orain ikusi nola erabiltzen den, zer egiteko eta gian hor sartzen alda eskual referentziak sortu, ikusi eskual mundu bat
egiten aldela ere aisialdi denboran edo sare sozialetarik. Uste hori garatzen ahalko dela eta geroan ez dakigu 10 urteren buruan beste zerbait izanen da ere. Nire garaian nik MSN nuen, gero Facebook sortu zen, orain Snapchat, Instagram eta besteak bat dira. Nire ustez etengabe aldatzen diren gauzak dira eta ez dakit nola aldatuko den. Informazioa zuek nondik lortzen duzu? Hau da, erosten dituzu egunkariak eta hola, edo ja dena internet bidez? Irratik, bada hemen euskerazko irratirik, edo? Hemen Euskualdean badu amikuseko irratia. Euskal irratiaken sarean den tokiko irratia. Hau behatzen da, eta neken azeke gehien bat online so egiten direla artikuluak. Iparraldeko hitza, argia, behia, horiek. Baina ikusten ere zartu arau erosten direla. Ezagutzen duzu Zangotza herria? Izenez, beden, badakit Dona Paulerekin biskiak girela, baina egia ezan ez naiz sekulan izan Zangozara. Orduen, ez da hemen deus egiten anaituak daudelako bi herriak eta ez dago halako elkartasunik somatzen? Iduritzen zaut, Herriko Etxeak deia gomitatu duela Zangozako, beraz, Herriko Etxea ere plazan egin zen inaugurazio baten zat, baina ez dakit gintzirenez, eta guk gaztetxean ere aipatu izan dugu, baina ez dugu sekulan deus egin elkartzeko. Hortaz, zango inor ez duzu ezagutzen? Ez. Uste duzu Pirineoak fisikoki muga dela elkar ezagutza hori ez egoteko edo? Bai eta ez. Bai guretzat biziki urrun baita, ala ere, zuk dakizu, deia unat giteko bidea egin baituzu. Eta guretzat errestasuna da hemen egoita, eta beraz ez indar bat egiten albaikin nuke, ara joan ez, baina ez dugu egiten. Uste duzu desberdin bizi zaretela hegoalde eta iparraldeko gazteak? Bai, ene ustez ez dira berroiturak. Deia hemen irritipi batean gira, eta gero han ere badira irritipiak, baina guk egin ginituelarik topaketak liceo eta kolegio demoran, egia horiek bizitzirela erri handietan, eta deia hor ikusten ginuela desberdintasuna gure artean. Uste duzu kulturalki ezberdinak garela? Kulturalki, ez, nire ustez kulturalki baditugu aman komunean puntu hainit, eta deia izanik euskara zentrala egiten dugun guztian, beraz nire ustez kulturalki baditugu puntu hainit aman komunean. Gustatuko litzaizuke zerbait galdetzea zangoztarrei gehiago ezagutzeko Zangotza edo? Bai, ni bai. Eni gustatuko zidaike joaitea Zangozarat eta bisitatzea eta ikustea nola pasatzen duten denbora eta gero horiek gitea unat, nahi badute lo egiten aldute gure etxeetan, problemarik gabe eta ara. Ikusi dugunez, Zangozak senidetasun harremana du Donapalekin, iparraldeko herriarekin. Ezagutzen zenuten? Bai, ezagutu bai. Ez dugu haien kultura ezagutzen, baina dakigun non dagoen, joan gara dantza egitera. Baina ez dugu haien kultura ezagutzen, haien ohiturak ez dugu ezagutzen. Eta errandu zuean egonak zatela, badago nolabaiteko harremanik Zangotza eta Donapaleren artean? Ez, bakarrik txikitan egon ginenean dantza egiten, eta jazta, hori da izan dugun harreman guztia. Orduan, senidetasun harreman hori edukitzeak balio du elkar ezagutza horretarako? Ez du ezer suposatzen. Eta zer iruditzen zaizu, bai Donapale, bai iparralderen inguruan orokorrean, baduzen nolabaiteko ideiarik, gustatzen zaizue? Niri gustatzen zait, baina egia da ez dudala ezagutzen,
bizpahirutan joan naiz, eta gustatuko litzaiake gehiago ezagutzea haien ohiturak, haien kultura, haien musika, dena. Baina ez dakiz zergatik, ez daukagu senidetasun hori haiekin, haien distantziagatik edo Pirinengatik ere, edo ez dakit. Ni txikitatik dantzan egon ginenetik ez dut ara bueltat. Ez zara izuli. Hori. Orduan, erango zen bezala dire, erango zenukete Pirineko muga horrek eragina duela zentzunetan? Bai, nik uste baietz. Bai, azkenean distantziak senidetasun hori apurtzen du, baina beste leku batzuekin bezala, adibidez, ez daukagu harremanik Gipuzkoakoekin distantziagatik, nik uste. Eta senidetasuna izatea azkenean gutxiengoa da. Pero bikote, elkarrizketaren bukaerarekin joango gara, egiaren informazio pixka gehiago edukitzeko. Zuen uste, zentzu dira hariko txokorik horitenak? Itxoen galditu algara eta begiratu alditugu. Bai, noski. Aber, Galdiko izu Ea, Dona Paule ezagutzeko, maitatzeko, baina etorri behar da, eno ustez. Ezakera ere, aski tamaina humano batean dela, bada jende, bada aktibitate, baina ez da gehiagirik ere. Turistifikazio masiborik ez da, oraindik, eta hola egonen dela ere espero. Bada jendearen arteko ahimana, beraz zatozte ikustera, eta zer ikusi behar da. Herria deia polita da, badugu plaza polita bat. Trinketa ere bai, garaiko trinketa biziki zahar bat da, deja dena omen. Baditugu gero Amikuze inguruan ikustekoak direnak, adibidez Gamueko gaztenua, badira ibilaldi hainitz, mendi gutxi badugu bat, soi hartze, txontxor bat, eta igaiten aldena, gainean baduzue kapera bat. Beraz, bada egitekoa. Garruze egia ere polita da, eta gero jakin behar da Dona Pauleren historia ere interesgarria dela. Hau da, Nafarroa garaian, momentu batez, Dona Paule izan baitzen kapitala administratiboa. Eta beraz, ibiltzen altzira karrikan gaindi, ikusi zauzitegi zaharra, presondegi zaharra, noblean etxeak, bada olako aberasgarri den historia bat, itzuli bat. Hortarik, eta hainbat elkarte ere bada, aktibitateak antolatzen dira. Kanpotik heldu den gazte bati, kontsailatzenakoko deia etortzea data batzuetan, hau da deia iauteri garaian adibidez, hasten alditaike. Otsailan baita lehenik xanti bate eta gero libertimendu garaia. Etortzen bada onara ere iparralean gaindi, hainbat libertimendu egiten dira, Iruñan ere egiten da, eta Donostin, baina biltzen alda egiz-egi. Gero bada beste asteburu potolo bat da Dona Pauleko pesten asteburua. Hor baduzu 3 eguneko edo 4 eguneko programa polit bat, elkarteen eguna, hor elkarte ezberdinak gauzak proposatzen dituzte, gero kontzertuak, txarangak eta baskariak, afaldiak. Hots, erriko pesta normal batzu, baina bada jende, bada animazio, bada... Dona Pauleko erriko etxea eta Zangoezakoa biskiak dira, hori aspaldian orain. Egia gu gaztetxean guk aipatu ginuen behar ginuela Zangoezako gazte joko bildu, ikusi zer antolatzen altzen hango euskaldunekin. Ez dugu oraindik egina. Baina aukera da egun, zerraiten diegu direktuki, nahi bozi elkartu. Plazerrekin izanen dela. Bultzatzen dugu gomita, beraz. Uztailaren 22ko asteburuan badugu Dona Pauleko pesten asteburua eta... Nahi bat duzu etorri. Eta topatzen giren nunbait.
jan edo hemen. Beno, bikote, iritsi gara elkarrizketaren amaierara, galdera pare bat, herriaren inguruko informazio orokor gehiago edukitzagatik. Zuen uste, zeintzu dira Zangotzako txokorik politenak? Zangotza eta ingurukoak? Ba, ikusten dugunez eliza oso politak ditugu. Gero lehen egon garen lekua ere oso nahiko polita da. Gure ustez herri osoa ikusten dugunez oso polita da, Jesuseko bihotza deitzen dena. Gero Ibaiko paseoa ere oso polita da, presa dugu, zubia ikusten da eta herriko gauza oso famatu bat da, Zangotzako zubia. Eta kale nagusia ere oso polita da, eta alde zaharra, niri pilo gustatzen zait Zangotzako alde zaharra. Ezakit, polita iruditzen zait. Eta gero, ingurukoa, Leireko mendilerroa daukagu, urtero hainbat aldiz igotzen duguna. Urtegia, orain udan oso polita dagoela, eta uda bukatzean termak ikusten direla, eta jende pilo etortzen da, termak ikustera. Irunberriko eta Arbaiuneko arroia daukagu. Eta, Zangotzako inguruko herri guztiak superpolitak dira guretzat. Bai, herri txikiak, bai. Bai, herri txikiak. Miratzen duzu jendeari, Bai, noski. Eta urteko zineratuak, zeintzu, segun dugu? Zangotzako jaiak. Hori, Zangotzako jaiak. Noiz dira? Iraiak 11an hasten dira. Eta urten egingo dugu prejaiak, osea, gonbidatutak. Eta horretaz gain, zer gehiago? Inauterian ere egiten da juerga handia. Gero festa txikiak ere urtarrian direla. Urtarrian, kintoak egiten dira ere, gainera urten pandemia ondoren kinto guztiak elkartu dira eta agian ez dakite zer diren kintoak, kintoak dira 18 urte betetzen dituzten gazteak, beraientzako asteburu bat prestatzen dute eta juerga egiten dute. Herri osoak egiten du juerga azkena. Hori da. Eta ez dakit, Gabonetan ere ateratzen da, ze beste herri batzuetan ez da ateratzen, eta gero ere erregeetan ere ateratzen da. Eta jende guztia etortzen da hona, ze beste herritan ez da ateratzen. Osea, egun seinalatuak ez dakit. Juerga falta ez dugu herri honetan. Oso mugimendua, Kanpoko pertsona bateri, ez duena ezagutzen Zangotza, ikusten denez zuek haudiz maite duzue. Zer kontatuko zenuke Zangotzaren inguruan, kontu emateko zer duen espezial, zer xarma duen? Espeziala, eske gu gazteak izan da, esango genuke juerga, baina ere badago, astean zehar ez dago giro handirik, baina asteburutan oso giro polita goten da, ez bakarrik juerga arloan, baizik eta arratsaldean baude partiduak, badago musika, antzerkia egoten da astebururo, ez dakit. Gero ostiraletako azoka txikia. Azoka txikia egoten da ostiralero, ia da. Azoka txikia? Merkadillo jartzen dute, baina giro oso polita sortzen da goizean. Eta ez dakit, berezia guretzat hemen ez igarela, gure jendea hemen dagoela, eta gero hemen sortu ditugun harremanak ez dira inon sortzen ditugun harremanak bezala. Eta kanpoko lagun bateri, hemen etorriko balitz eguna pasatzera, eguneko ze plan eskainiko zineten? Urteko zein momentuan etortzen zen arabera plan bat edo beste plan bat emango genioke. Adibidez, orain udan etorriko balitz, Leireko mendilerroa goizan igotzera, gero urtegira bazkaltzera eta arratsalde pasa. Hori, arratsalde pasa. Eta gero gauean alde zarretik, Zangotzako alde zarretik faltzera eta kaina batzuk hartzera. Azkenean udan Zangotzan kriston beroa egiten da eta hobe urtegian edo ibaian, baina herrian zehar ez. Eta ez dakit, neguan ez dago plan oso berezirik, badago esan dudanez antzerkia larun batero, antzerki politak ekartzen dituztela. Ostiralean ere azoka txikia ikustea. Eta, juerga betian dago. Eta gero inguru giroa ikustea, aipatu ditugun gauzak ikusteko. Sabina, zei bai dau?
Beraz hemen badugu Biduza erreka eta zubia, eta beraz Dona Paule inguratzen du eta trebeskatzen. Eta bestaldean baduzue La Joyeuse erreka eta hori gero itzultzen da bitinila buruz. Beraz, Dona Paulek baditu bi erreka. Honen inguruan jendea zetortzen da, paseietara eta merendatzera eta dena edo ez. Bai. Badira toki batzu politagoak hemen baino, baina bai gazteak usu elkartzen dira erreka inguruan edo ahantzatzeko ere. Bueno, eta non gaude orai? Beraz hemen plazan gira, zentruan den plaza hori, eta hor dira usu egiten ekitaldiak, kontzertuak, Dona Pauleko pesta garaian, eta ikusten duzen bezala badira 14 ostatu hemen. Ara. Nola deitzen da, plaza hau? Forai plaza. Edo abere merkatua euskaraz. Ara. Zuri. Eta edeki segi. Berdin. Eskerrik asko. Bertzatate.